lasaitasunez, egindako lana hor dagoelako, egongo dagoelako, eta jarretzeko borondate eta asmo guztiarekin dago, eta gainera, ba, bueno, pues, gobernu oso baten lerroa da, ildo estrategikoa, eta gobernuak jarraituko du, egongo dan persona egon da ere, eta hori da azkenean importantea. Personak hori pasajeroa gara, ez? Momentu batzuetan batzu daude, beste batzuetan beste batzu. Importantena ideiak dira, ideia horietan sinestea, eta ni erabat konbentzitu nago, Gipuzkoa parametro edo, eta bide egokian jarrita dagoela, eta urratsak emango dituela, berdin zein dagoen postoetan. Ni izan, ama beste bat izan. Planak ez du atzera bueltarik, orduan? Estrategiak ez du atzera bueltarik. Estrategia nora bide horretan joan behar du. Murriztean, berrerabiltzean eta biziklatzean oinarritzen den estrategia bat da, Europak markatzen duen norabide horretan, eta gainera gure ingurumenak eta gure osasunak behar duen norabide horretan.